Kaixo guztioi, ongi etorri Kaos saiora. Urte bete lanean egon eta gero azkenean hemen gaude gure proiektu txiki hau zuei aurkezten eta espero dugu gustoko izatea. Kosta zaigu garazi, baino iritsi gara, eta geratzeko etorri gara zuen baimenarekin noski. Aizue, ziur bat baino gehiago izango zaretela, hau zer Kristo den galdezka. Ba oso erresa da ulertzen, hau gazteek gazteentzat egin dugun interneteko programa bada. Gure helburua gazteok gizartean askotan falta dugun espazio hori berreskuratzea da. Eta behin programa ezagututa, guazen programa hau posible egin dutenak ezagutzera. Nire eskubian! Garazi Rezabal 24 urte ditu berak eta Donostiarra da. Kaixo Garazi! Kaixo, plazer handi bada hemen egotea gaur zuekin, eta nire ezkerretan bera ere 24 urtekoa Donostiarra Asier Errasti. Kaixo, plazera nirea, ze pozi gauden hemen azkenean airean egoteaz, Eta izue, platu ilun honetan bi pertsona ikusten dituzue, baina beste bi lagun ere baditugu hor kontrol rumean, eurek teknikariak dira. Kaixo Julen Diaz, zer moduz? Kaixo, amentxe, ondo? Dena kontrolpean, Julen! Dana prest. Bueno, eta zure ondoan beste pertsona bat ikusten dugu, zein da? Bai, nirekin Lander dago. Kaixo. Bueno, Landerri buruz gero hitz egingo dugu, ezta? Hori da, momentuz gure soinu teknikaria da, baina ondoren bera ezagutuko dugu eta batez ere bere proiektu txikiak ere ikusiko ditugu zeintzuk diren. Aizue, ikusi duzu ze politia geratu zaigun estudioa, ezta? Ba, hau ez da Kaos saioaren estudioa, hau Sutan Man ikusentzunezko kolektiboaren saioa da, eta hilabetean behin ibiliko gara hemendikan gure saioak grabatu eta emititzen. Baina lasai egon zuekin egunero egongo gara, eta nun, sare sozialetan. Halaxe da, gure Instagram, Facebook eta Twitterreko kontuetan, saioan zehar ikusten ez dituzuen eduki berezi eta esklusiboak igoko ditugu, beraz, jarri gaitzazu, Bueno, Asier, eta guazen gauzak argi guztera, hau gure lehengo programa da, mesedez ez izan oso gogorrak gu ikasten ari gera eta programa ere eraikitzen ari da. Hori da, hemendik hilabete batzuetara, posible da, baliteke eraldaketa batzuk ere sufritzea programa honek. Espero dugu onera. Hori da, eta zuek ere idatzi, ze iruditzen zuen iritzia, zuen feedbacka idatzi gure sare sozialetan, benetan oso baliagarria izango zieloko, zaigulako, Jesus. Aizu, besterik gabe Garazi. Guazen txapa alde batera guztera, eta... asko hitz egin dugu eta guazen honi hasiera ematea, ezta? Gunea iritsi da, Asier. Urte bete, Ez da azkar pasa, baina moteler ez da. Ez. Aztera goaz! Todos los años, miles de jóvenes terminan sus estudios y diferentes formaciones para pasar a ser parte de la empresa común, el Estado. La transición al mundo laboral de estos jóvenes ocurre con gran entusiasmo y comodidad. La desmesurada oferta de los diferentes sectores de este país es ideal para las múltiples aptitudes y motivaciones de cada uno de ellos. Aportando los nuevos conocimientos adquiridos, los jóvenes asesoran y reemplazan convenientemente a los trabajadores más veteranos, incentivando así una positiva renovación de los puestos de trabajo. El Estado y los propietarios de las empresas, en una labor conjunta, se encargan de asesorar y amparar a los jóvenes trabajadores. De esta manera, la simbiosis entre trabajador y patrón configura un excelente caldo de cultivo para el progreso y la evolución, tanto empresarial como personal. Así pues, los jóvenes se implementan con gran esmero y motivación a la compleja maquinaria que posibilita avanzar y prosperar a esta nuestra gran nación. Beno, Asier, zuk gazteen egoera idilikoa dela esango nuke egoera profesionala. Hombre, egoera profesionala idiliko denik enuke esango. Baina begira, hain justu, hainbat gazte gonbidatu ditugu galdera honi erantzun bat ematera. Nolakoa da gazteen egoera profesionala? Pum. Epa! Nire egoera profesionala egia esan bastante duina da. 40 orduta eta indefinido bezala. Hau entxe bertan en paro.
esperando a que me llamen. Oraintxe bertan bi lekuetan lan egiten dut, baina bakarrik asteburuetan. 3 urte gelditzen zaizkit doktoregotza amaitzeko, kobratzen, ze normalean luzeagoak dira, baina kobratu gabe egiten dira. Ikastoletara deitzen diotenean bultaka ibiltzen naiz, alde batetik bestera, deitzen diotenean, bintzat, eta muturra sartzen. Eta orain eskola publikoa sartu nahian, zerrendak ereki ziren, hasik zerrendetan sartu, eta orain oposaketak prestatzea tokatzen da, gehiago ikasi. Aber zeo zertako bali du. Pero lagunek, pues cada una lo suyo, batzuk ikasten. Batzuk oandiken ikasketatan, osake lanen hasi gabe, beste batzuk lanen hasita baina ordu gutxita. Esan nuke jendea nahiko esplotatuta da bilela. Askok ere inolako diru laguntzarik gabe lan egiten dute. Askok ez dute lan egiten eta ez dute lan aurkitzen. Batzuk azkenean daude, bekadun bezala, eta beste batzuk egia daia, ardura gehiago dauzkaten postuak daude, edo inkluso pertsonak kudeatzen, ezta? Niguru dana da, kontrato fijo. Egonkortasuna ematen dian lan bat. Lan bakar bat okaitea. Flexibilitatea ez eskaintzen duen enpresa batean lan egitea. Ikasiten hortan lan ateatzea. Denbora edukitzea. Nada discontinuo ni mierdas. Ikerkuntzan jarraitzeko, baina egonkortasuna duena. Nere gauzak egiteko, nere buruak inauteko, nere lagunekin, familiarekin. Astean zehar lan egitea. Pero fijo, fijo. Bueno, ikusi duzue, naiz eta gazte batzuen egoera profesionala besteena baino nobea izan, garazi denek aldatu nahi dute zerbait. Bai, eta nahi horren aurrean gero eta gazte gehiagok euren proiektu pertsonalak martxan jartzen dituzte. Adibidez guk, kaos saioa sortu dugu. Esan bezala, hemen Sutan Bankeko estudiotatikan egongo gara zuekin hilabetean behin YouTubeen. Eta izu garazi, ze iruditzen gure estudioa barrutik erakusten badiago hauei. Ados. Bai, guazen! Ongi etorriak ikusentzule zareten guzti ezkeran iritsi gara eta geratzeko etorri gara, Hementxe pasako ditugu orduak garaziketanik. Hori da, azkenean gu ere zuen bat helburu ditugu. Eta hemen sortzen dira gure ideia onenak. Magia, hemen egiten da. Azadilla, kaos saioa, zuen guztiok. Beno, Asier, gure etxea erakutsi diogu gure ikusentzunlei. Eta orain zer? Ba orain, guazen hurrengo tartearekin. Bueno, kaon tarte bat baino gehiago izango dugu, Hori da, eta horietako bat tip kulinari izango da. Gure gana Iker Eleizegi etorriko da. Bera, sukaldaritza eta gastronomia arteetan graduatua dago. Eta, ni bezalako sukaldari kaskarrei trikimailu batzuk erakutsiko dizkigu. Niri ere baliagarria gintzaizkite trikimailu horiek eta espero dugu zuei ere gustoko izatea. Aizu, guazen Ikerren lehen tip kulinarioarekin. Kaixo, gaur kontan mikroondasai beldurra galtzeko magkeik izeneko bizkotxo bat ingo deu, eta hortarako erabiliko ditugun osagaiak hurrengoak izango dira. Arrautza, azukrea, olioa, irina eta kakaoa. Hasteko esan duen bezala, mikroondasen ingo deu, eta zuzenen ja taza bat erabiliko deu mikroondasen egiteko, bale? Hasteko ordun, arrautz bat botako dugu tazara, eta goiara batekin nahastu ingo dugu. Honekin batea, 30 gramo olio botako izkiogu.
Eta berriro ere dena nahastu. Jarraitzeko, irina, bale? Irina 15 gramo bakarrik. Eta berriro leheno bezala dena nahastu. Honekin batea azukrea, kasu honetan 60 gramo jongo dira. Eta berriro dena nahastu. Azkenik kakaoa botako dugu, bale? Kasu honetan beste 15 gramo kakao. Eta behin dena ondo nahastuta dakaunen, zuzenen mikroondasea pasako geha, bale? Bertan, 800 batiota jarriko du mikroondasa, eta 2 minututan mikroondasen indako bizkotxoa inaukiko du, bale? 2 minutu. Eta ikuste duen bezala, 2 minutu pasaianen, bizkotxoa goraka indu, bai? Eta goiara sartzen badio, hemen dakau, bizkotxoat 2 minutu ninda mikroondasen. Hauxe izan da dena gaurkoz, eta hurrengo programa, beste zerbait ekarriko izuet zuentzako. Eta Asier, ze esaten tartean ze gertatuko da? Hemen tarte honetan gauza bitxi eta kuriosoen inguruan arituko gara berbetan. Hilabetero gauza berriak ikasiko ditugu hemen. Eta gaurkoan bapeoari buruz hitz egingo dugu. Bapeoa? Zer da hori? Nik ere ez dakat oso argi. Tabakoak urtean 7 milioi pertsona hiltzen ditu mundu osoan zehar. Horietatik 6 milioi erretzaile aktiboak dira. Eta ia 1 milioi bat erretzaile pasiboak. 10 erretzaileetatik 5 tabakoak akatzen ditu. Gaur egun asko dira tabakoa uzteko erabiltzen diren metodoak, nikotina partxeak, txikleak, baina metodo bakarrak du 95%aren eraginkortasuna. Bapeoa. Erresuma Batuetako Royal College of Sciences Akademia izan da sekula bapeoaren inguruan egin den ikerketarik handienaren egilea. Eta honen esanetan, bapeatzea tabakoa erretzea baino 95% osasuntsuagoa da. Gainera, ikerketak ere bapeatzaile pasiboa existitzen ez dela ondorioztatu du. Bapeatzean sortzen dugun bapore horrek ez du ingurukoentzat sustantzia toxiko mingarririk. Ez aurrentzat, ez da animalientzat ere. Bapeatzen den likidoa 3 sustantziaz osatua dago. Glizerina vegetala, propilenglikola eta aroma. Besterik ez. Eta ondoren bakoitzaren esku geratzen da nikotina gehitzearena. Tabakoak 4.000 sustantzia toxiko baino gehiago ditu. Bapeoak 30. Bapeatzaileen 95%ak erretzeari utzi dio. Eta gainera, jardun honekin ez dugu gure ingurukoen osasuna arriskuen ipiniko.
Bueno, ez erresan baino lehen, argi utzi behar dugu puntu bat. Bapeoaren munduko inorrek ez digu dirurik ematen eta gu ez gera ari bapeoa sustatzen mesedez, bale? Hori argi dago, ezta? Bueno, baina aurka ere ez gaude, A ber, R edo ez R, ez R. R edo bapeatu. Bueno, ikusi duzu, gure tarte hontako titulua. Ez da oso originala izu, baina barkatuko diguzue guk ere hemen minututxo batzuk hartuko ditugulako gure kolektiboaren inguruko promozioa egiten. Oraintxe bertan, Sutan Ban kolektiboan, 2 proiektu topa ditzakegu. Kao, gurea, eta Landerrena hain zuzen ere, On the Record saioa. Hori da, eta hain justu hortxe dago Lander, gaur gure soinu teknikaria da. Bera, Lander? Kaixo! Hortxe, kaixo Lander. Bueno, izu garazi, zeren ingurukoa da Landerren proiektua? Guazen bideoa ikustera. On the Record saioan, artista ezberdinak ekiko ditugu hemen zuzenekoak egiten, nire atzen dagoen estenatoki improvisatu hontan. Urrengo astean, dena ondo badijoa, lehenengo kapitulua estenatuko dugu, eta bueno, nizuritasuneri egongo dira hemen bere diska berriaren 3 abestia beste. Bueno, grazia, hainbeste hilabete proiektu honetan lanean, eta orain, ari zezkigu gure lehen programako azken minututxo horiek agortzen, Baina, oraindik denbora dugu, eta gainera, tarte berri bat estrenatu behar dugu. Elkarrizketen tartea. Tarte honetan, hainbat gazte ezagutuko ditugu, beraien gaitasun eta abilezekin batera. Gaurkoan, Sebastian Arrieta dugu gurekin. Berak 24 urte dauzka, donostiarra da izatez, eta ingeniaria da. Baina bere zaletasuna artea da, eta horri buruz hain zuzen ere, hitz egingo digu gaur guri. Sebastian Arrieta, ongi etorri Kaora, zuzara gure lehen elkarrezketatua, zer moduz? Ondo, betiko martxan. Ondo, gure gaurko asmoa, gure gaurko helburua da zu pertsona moduan ezagutzea, baina bereziki zure fazeta artistikoa. Baina hemen dator gure lehenengo galdera, Asier. Zuk zure burua nola definituko zenuke? Artista edo sortzaile bezala? Galdera berezia da. Nik uste, ez dakit, ni artista oro sortzailea da, bai? Baina sortzaile oro netzako ez da artista. Bereizi barreko gauza bada. Sormena, kreatibitatea, bai? Eta gero, konstentzia, sozialki izan dezakezun eragina, pertzepzioa, bai? Koherentzia zugen ere, bai? Hori, holako kontzeptuak gure izatea sortzen dutena sormenaz hartako dijoaz. Gaur egun, zerk bultatzen zaitu sortzera? Ez dakit, nik kontuan izaten dut, kontuan izan nahi dut, pixka nik zen, zer garen eta zer zetera goazen, edo zer izango garen. Eta, nolabait, zein edaki hori ez da, nik nolabaiteko eragina izan ez dakit hortan, nire gan balin bada ere, eta gero kolektiboan ere bai, hobeto ez da, baina batik bat nire gan. Zuk ordu asko igarotzen dituzu, sortze prozesu horretan, sortze lanetan, hain zuzen, ordu asko igarotzen dituzu, Sebastian. Depende zinekin konparauta. Zergatik baino, zeinentzat eta norentzat sortzen duzu? Zeinentzat eta? Norentzat sortzen duzu? Niretzako. Niretzako. Nire burua lasaitzeko edo azaltzeko. Fidak moduan, esan dizuan bezala leheno. Gauzak egotu lortzeko. Behin baino gehiagotan aipatu diguzu ez, nolabait ere sentitu duzula, ez dela berdina, euskalduna eta beste toki bateko izatea, ezta? Horrek ere baduelako bere eragina, artea ulertzeko garaian. Noski, azkenean, ni lurrontara eta mengo gizartera lotua nago. Eta horregatik, nik nire izatea eta nire bizimodua eta nire zereginak, inkuso pentsamenduen gauza ere bai, nundi norakoak ere bai, lurrontara lotu daude, eta euskal izateri lotu daude, noski. Isiltasuna berdin ulertzen alda, hemen, alatzerrian? Ez dakit nola esan. Ni beti diot, hizkuntza balin bada gaur egun beste gizarte eta bereizten gaituena, nola dena gizarte global batean bizi garen ezta, eta honetan nola denak ere era berdinean bizi garen ezta.
nik uste dut, hizkuntza baldin teoria hori jarraituz, hizkuntza baldin bada gure kultura eta gure izatea bereizten duen gauza bakarra, nik esango nuke adibidez, hizkuntza baldin bada guztia, nola gurtuko zenuk ere bai ez hitz egitea, ezta? Nik uste dut, hizkuntza ezberdinetan ere bai hitzak ez denak, esan nahi, utxunitasunak ere, zentzu da duela eta ezberdina ez nahitekera, ezta? Eta, orduan, isiltasuna ez da hizkuntza bakarrik, ez da izatearen partea, ezta? Eta euskaldunak izan aldira zure sorreren eta artelanen eragileak edo erreferente bakarrak? Ez, euskaldun erreferente handia ditu, baizik ere baitik eskulturak, ezta, eskulturosunak izan ditugu. Europan bizi izan nahi denez, nolabait eragin handia du, ezta? Nik ze urarmen eduki ezakean, gorko gaur egungo arteari. Orain, azkenengo 4-5 urteetan, Picasso oso guztuko dut edidez, Oteiz ere bai. Ez dakit, hori dira netzako igual bi pertsona hundien, adibidez, Francis Bacon ere oso guztuko dut, Balerdi ere oso guztuko dut, adibidez. Eronako artista daude. Hainbeste gauza ikasita eta hainbeste referente edo artelan desberdin ikusita haiengan informazio berriak eta hartzen, gaur egun zein da zure proiektua, ze gai lantzen dituzu oraintxe bertan? Aldi ezberdinetan, proiektu ezberdinak erantzen jo naiz, hori ohikoa da, ezta, esan ulertzeko da. Baina, otxuntasunari garrantzen eman diot, arkitekturan aldean ere bai, formak asko lantzen ditut. Kolorea ez dut hainbeste lantzen, batzutan bai, gehien bat forma. Eta artea zer da, figuratiboa da abstraktua. Nik uste dut artea eta abstraktuaren nolabait figuratiboa diatorrela, berezkoa den zerbait diatorrela. Orduan nolabait ere analogiko, plastiko zentzu ere badak, ezta? Eskultura ere gustatzen zaite formak usatzea, ezta? Forma batez ere, azken aldian forma regularregoak, komposizioak, pixuak. Argiarekin ere asko jokatzen da. Argiarekin asko jokatzen da, argiaren zentzuarekin, baina argia ez zentzu kromatikoa, baizik eta kontzeptualiki, ezta? Esan, nola marraztu ezaken nik argia kolorerik gabe. Nik nola pentsatzen dut, nola ikusten dut argia, edo nola usaintzen dut argia, edo nola entzutzen dut argia, ulertzen dut ez da. Plazer asko lehenengoa izan zera, ausartena. Plazer utxe izan zu gaurkoan hemen izatea, eskerrik asko, eta ea leizter ikuste garen. Agur. Mizka zuei. Agur. Pena hundiz baina iritsi zaigu garazi lehen saioari agur esateko unea, Hala da, Asier. Bueno, Julen, nola junda gure lehengo programa? Ondo, oso ondo. Aizu, Julen, gustora ikusi zaitugu, zure kontrol roomean. Bai, oso gustora, hementxe Landerrekin. Eta akatsa asko egin alditugu? Bueno, batzuk egon dira, baina hobetuko dugu. Bai, hobetuko dugu eta editatuko du, ezta? Bai, editatzen lan ederra duko orain gizajoak aizu. Bueno, esan bezala, hemen Sutan Bank estudiotik egongo gara zuekin YouTubeen hilabetean behin. Hori da, YouTubeen hilabetean behin, baina Instagram, Facebook eta Twitterreko kontuetan astero aurkituko gaituzue. Hori da, beraz, gure saioa gustatu balima zaizue, gure kanala jarraitu mesedez. Garazi, topa! Topa, Julen! Topa, eta topa Lander! Urren arte! Mila esker! Agur!